Ni bai. Zu, Eneritz? Bai. Bai? Oso ordurik. Venga, ba. Venga. Buah, pasote. Pentsatu dutena da pertsona totalmente diferente a gauela izpilo aurrean edo ezakit. Eneritz perfilez zer? Bai, oso ondo. Argala ematen duzu, ezta? Bai, Ditu hainkak. Hemen Bai, ere bai. luzerekin jolastu dugu, batez ere, gerria pixka disimulatzeko. Oso. Orduan leginak dauzkezu, oso hankapolitak dauzkazu. Oso eroso legin batzuk, ezta? Lanerako oso erosoak, eta gero, blazerra pixka luzeagoa da, baita ere, Bai. esan dugun hori luzerekin jolastea, pixka sabelaldia eta gerrialdea disimulatzeko. Ia zer, aldaketa asko. Bai, asko. Eta, ze guztokoa dezu, esan zazu egila. Bai, guztoka dut, bai, desberdina. Nik ikusten diot aurpegia goxoago. Bai. Izpilo aurrean ikusterakoan gustatu naiz, bai. Zuk laguntza behar zenuen lanerako, Bai. zer iruditzen itxura hau? Lantokikoek baiezko emango dizute. Ni uste baietz. Dudarik gabe. Sekretaria bat dirudit hemen. Eta zure mutilagunak, zer esango dizu? A ber, zer esaten dauen. Zer uste Ez dakit. duzu? Bueno, ni uste dut gustoko eukengo da dela. Bai? Bai, ni uste baiet. Zeberari gainera ule laburre guztetan jako, así que... Begira. Bai. Eta arropari dagokionez, hola hain pegauta jutia eta... Ba, arazori bat. Arazori bat. Kaixo bikote. Bitxor, Eneritzen mutil laguna, eta Ane, Eneritzen laguna, ezta? Ikusteko desiatzen. Bai. Bai? Ba ez dugu denbora gehiago galduko, Unai zuek prest? Bai? Ba aurrera! Guazen ba. Oso politxera, Superguapa! Euren aurpegi zera izen da oso harrituta gelditu diez. Ikusi da honien gure aurpegisa, nik uste flipau dauela. Aldaketa goitik bera, Bai. Oso guapa zauz. Victor, zer? Joder, oso politxera, Bai? Bai. Fina. Ane zu hile paintzailea zara, nola ikusten duzu horraskera aldaketa hundila? Oso guapa da. Eta nien egan espero, ule botxaz egon gozanik. Baina oso ondo geratzeako. Bai, oso aldaketa eta oso polizia. Eta nola geratzen jako jaka, Bai, Eta hainka politak, Redondo eta elegantea, guau. Eta guapa, gainera nahi takoi horreaz, ez dut ikusi inoiz. Ez dakit nola ibiliko dan lanean takoiekin, baina bueno. Seguro graziarekin. Bai. Utziko duzu bakarrik Bartzelona juten? Bai. Ez. Hemen gelditu. Bitxor, batetik 10 ze nota ematen diozu Unai eta biok egindako lanari? Pues nahi eta zuk... Sortzi. Sortzi! Bakarrik! Oso ongi bat hori. Bueno, ez dago gaizki, betiri hobetzera jutia. Ane, zu hila paintzaia izan da. Bai, beratzi bat bai, Bederatzi bat, bueno, bueno, 8 bat eman digute. Eta bederatzi bat Eta ere. 9 bat. Sorte handia Bartzelonan, A ber, hori. eta kontatuko diguzu. Claro, baiet. Bueno, Eskerrik Unai, asko. zuta bilok. Nik zuri 10 bat jartzen Bai, dizut. ni zuri ere. Baita, venga, jarrai dezagun. Venga.